Bilboko kaleetan emakume baten gorputza saltzen da, asesinatua eta hilketa erritual moduko baten eraginez, eta orduan ertzaintzak Nerea García inspektore ohiaren bila joango da, kasu honetan ikerketa egiteko. Eta honek nolabait Nereari harridura edo sortzen dio, ze berez ertzaintzatik kanpo edo ertzaintzatik kanporatua izan da, ertzaintzak bere laguntza eskatzea susmagarria suertatzen zaio, eta hortik aurrera bere instintuak seinale ona edo txarra eman ote dion deskubrituko dugu. Seria urbano samarra da Ondarroak baino urbanoagoa, oso Bilbo, Ilun eta zikinago batean, dago oinarritua, gure leloa edo estoldek irinsten dutena da, eta girotzen duena edo da pixkat pertsonaien zikinkeri morala nolabait esaten. Zeru hauak guztiz aparte den zerbait da, personajea bera da, Sherlock Holmes existitzen den moduan, da kasu ezberdinak ditu, hau guztiz ezberdina da ere, egoera berri baten aurrean dago, Ondarruko gertakizunetatik ere 5 urte pasa dira, denbora naturala pasa da, eta historia guztiz berria da. Guk serie egin genunean, ez genuen sekula pentsatu, zinemaldian aterako zenik, orduan guretzat oso pozgarria da, iruditzen zaigu serie ikusteko ere oso lekua proposa dela, guk beti serieak planteatu izan ditugunean oso modu zinematografikoan planteatu ditugulako, orduan guk zine moduan egiten dugun lan, nahiz eta kasu honetan plataformak edo telebistetarako izan, eta orduan zinemaldian aurkeztuko da, oso kontentu, eta gero horren ostean Zeru Hauaken ibilbidea ETBn eta Primeranen hasiko da, eta hortik aurrera beren plataformetan eta beste plataformetan ikusi ahal izango da. Zinemaldia amaitu eta segidan urrian bertan ETBk bere kanaletan jarriko du.